Maila ekonomiko ertaina edo altu ertaina duen gizarte batean bizi gara, bai? Kontsumo maila altu batera ohitu gara, prestazio sozial eta ekipamendu prestazio onak eskuratzera, pertsona eta gizarte moduan. Eta horri eutsi nahi badiogu, probetsu handia atera behar diegu geure gaitasunei, eta guztion artean pentsatu behar dugu nola hobetu ote dezakegun, zer egin behar dugun, eta abar. Aldaketa bizi dugu. Prestatutako eta trebatutako pertsonak dira merkatu berriko enpresa lehiakorren gakoa. Tresnarik ote dugu? Euskadi Innobak kluster prestakuntza ekintza aurkezten dizu, berrikuntzaren bidetik arrakasta zabiatzeko prozesua. Euskadiko 11 klusterretako euskal enpresetako 95 zuzendarik parte hartu dute honezkero ekintza honetan. Hona zatozenean buruan duzun ideia da berrikuntza ekoizpen prozesuaren kontua dela, edo esparru txikiagoetako kontua, eta azkenean konturatzen zara berrikuntza enpresaren eremu guztietan aplika daitekeela. Neuk parte hartzera animatuko nituzke, zeren metodologia oso egokia iruditzen baitzait kontzeptuak gure ganatzeko, eta gainera modulu batzuek oso eduki praktikoa dute. Prestakuntza hau hilean behin ematen da, 18 jardunalditan, eta 3 modulu ditu, berrikuntzaren kudeaketa. Etengabe bereizten dakien enpresak soilik izan daitezke lehiakorrak ingurune globalizatuan. Modulu honetan, sistematikoki berriztatzen ikasiko duzu. Enpresaren estrategia. Definizioa, estrategiaren garapena eta berrikusketa. Ingurunearen aukerak sortzen eta ustiatzen ikasi, enpresaren etorkizuneko errentagarritasuna segurtatzeko. Aldaketa pertsonen bitartez kudeatu. Zer da berrikuntza pertsonarik gabe? Errendimendua, motivazioa, parte hartzea, talde eraginkorrak eta efizienteak gidatzen ikasi. Ekimen honen arrakasta beste eremu batzuetara eramanda eta 3 programa berri garatu dira. 3 egun helburu bat, oraingo merkatuan lehiakorragoa izaten ikasi. Zuzendaria bazara eta zeure zuzendaritza gaitasunei aurre egin nahi badiezu eta gehiago zabaldu parte hartzazu Direktibo 21 prestakuntza prozesuan. Direktibo 21 programan parte hartu nahi baduzu eta berrikuntzarekin konprometitutako pertsonen sarean parte hartu nahi baduzu, hauxe da zure aukera. Zeure enpresan parte hartu eta berriztatu 21 sarea programari esker. Zure sarea berriztatzen jarraitzeko. Ba aldu zure enpresak proiektu berritzaileak gauzatu ditzakeen liderrik. Tresnarik behar alduzu zure enpresa hobeto gidatu ahal izateko. Orduan, Lider 21 programa da behar duzuna. Egun bakar batean, lantaldeak modu eraginkorrean gidatzeko behar diren tresnak ezagutu ahal izango dituzu. Presta zaitez berriztatzeko, etorkizuna zeuk erabakitzen duzu.